Yo he salido con Iraiza y tú las pegas. Pozik, egon da 3 egun urduri, enteratu ginenetik, azkenean oso gustora egon da. Ni nominalaka kutxan, domizilatuta eta hori, eta zosketa bat egin zen, eta tokatu egin zitzaigun. Zaro daka, plan gaztean dago, txikitati daka kontu bat irikila. Un email que nos llegó a casa por parte de Cuchabank, dimos al botón de enviar y la sorpresa fue que llamasteis y aquí estamos, encantados de la vida. Bai, pare bat egun, ametsetan da guztien nik uste dut. Baietz. Bai, baina oso ondo, oso esperientzia polita izan da.